eta ez genuke ondo jokatuko estatu totalitariotik oinordetzan hartutako praktikak usteko erresistentzia aitortuko ez bagenu. Indarkeria terrorista irrazionalean beren justifikazioa bilatzen zuten praktikak hain zuzen. Diktaduratik konstituzioa onartzera arteko aro horretan estatu totalitariotik oinordetzan hartutako praktikak ezusteko erresistentziak asko izan ziren, eta polizia gehiegikeriek torturekin batera demokratikoki berriro eraiki nahi genuen estatuaren estrukturetan luzaroan iraun zuten.